Kaixo, ariketa honetan esaten digute, espira hau horizontalki mugituko dela, espazioko eskualde batean nun planoarekiko perpendikularra den eremua dagoen, bai, eremu magnetikoa, orduan, gorriak adierazten du olako lerroak, bale? B. Aztertu behar dugu ea espiran sortzen den, induzitzen den korrontea, eta hala baldin bada izan zein den noranzkoa, bale? Nik uste denok ados egongo garela hemen kanpoan dagoenean ez dagoela inongo eremu magnetikorik, beraz, fluxu magnetikorik ere ez dago eta aldaketarik hemendi datorrenean aldaketarik ez dago, bai? Berriz, hasten denean hemen sartzen, bai, fluxu magnetikoa handiagotuko da, bai, eta goruntz da, bai, handiagotzen ari da fluxu magnetikoa eta ondorioz hemen korronte elektriko bat induzitzen ari da. Galdera da zein da bere noranzkoa, bai? Hemen, imaginatu hau dela gure gainazala errekorritzen degula horrela eta S vektorea eta B vektorea noranzko berbera daukatela, bai? Orduan, kosinus 0 izango da plus bat, orduan positiboa, hau da, sartzerakoan eremu magnetiko horren fluxua handiagotzen ari da, bai? Orduan, honen erantzuna zen izango da txikiagotzea. Hau goruntz doanez, honek egingo duena izango da beruntz, horrela, bai? Orduan, korronte magnetikoa horrela induzituko da, bale? Erlojuaren orratzen alde. Ja, guzti sartuta dagoenean eta jarraitzen duenean horrela mugitzen, hemen fluxua dago, baina da honen berdina, honen berdina, honen berdina, honen berdina, eta orain ateratzen hasten denean, hemen, oraindik da hemen zeukana, baina hasten denean ateratzen aldaketa dago. Hau da, fluxu magnetikoaren aldaketa. Eta zer gertatzen da? Olakoa, hau da, ateratzen dena galtzen doala, eta galtzen baldin badu, bere erantzuna zein da horren kontra. Orduan, induzitzen den korronteak izango da galdu duenarena. Horrela, beraz, galera horri kontra egiteko. Beraz, izango litzateke erlojuaren orratzen kontra. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte.